Zer esan nahi duzu? Aita, ama zergatik zaindu behar dut ba. Hemendik urrun babeslekuren bat aurkitu beharko duzue. Boa altxuari, neuk egingo zio ataurre. Osaba! Ez horixe, denok batera ekingo diogu. Bakarrik jarraituta hil egin zaitzake. Ziur nago hiruron artean birrinduko duguna. Ezta, goten? Bai, hirurok batera indarra gara. Ez du girtengo. Berdin zaiok zenbatek erasotzen dioten. Era arrunteko erasoa egiten bazaiok. Baina, Osaba, gu hirurona ez da oso arrunta izango. Ez duzu zeu ematen, horren hitzapalekin aita. Bai, arrazoia du. Burgoiago agertu behartzen nuke, adoretsuago. Hori! Trunks. Ez haut beso artean euki ume txiki aintzen ezkeroztik, ez duk? Utzidak besarkatzen. Baina, eta... Zer dela ta... Utz nazazu, lotxatu egiten naiz. Kontuz ibili, zen.